Bueno, ni itxaso plaza naz, 19 urteko neska arsatearra eta lokatza ziklismo eskolako txirrendularitza. Igamo pakatxi taldeko ziklista zaitugu, baina hasieran esatzen ziklismoa gustatzen itxaso. Bueno, bai, ez nauko nola nestotek inoiz holan ziklismoakiko pasiño edo hori, eta bueno, gero egisa da, ja lokatzara jo nintzenian lehiatzen, lehenengo nik esan bakarrekin bina itxula bi karrera edo lan, eta bueno, gero egisa da, gauzanilloa du sartu jaten, eta gustau jaten, eta gaur egunera arte. Zezu berez hasenean triatlo jakiten. Hori da, bai, aitxak bultzatuta apur bat, eta horren arira bai ez, apur bat ziklismoan hobetzeko hasi nintzen gero ziklismoakin. Hau eta, bueno, gero pandemia etorri zen, eta hor apurtxo bat, mundua geratu zen, eta zube bai, klaro. Bai, hori da. Aitaren kandidatorkizula dinozu, aitea biziketan ibiltzen, bueno, triatloiak jesituen aitak. Hori da, bai, azkenean etxian dano jaso dugu aitxan gandik hori kirola itxeko, eta batez beti bultzatu esku ez, triatloiak igeri itxia bai garrantzia muten sotzan, eta bueno, gero hortik atletismoan bai ibili nintzen urte pare bat, eta gero ziklismoan, eta oin be hor. Eta ziklismoaren aldeko apustu egiteatik damututa? Ez, beste lanen nintzen egongo hemen. Gipuzako txapelduna erlojupekuan. Espainiako txapelketan be, erlojupekuan urrezko dominakin. Hor, sentitzen da eroso itxaso plaza, modalidade horretan erlojuan kontra? Bueno, ez dakit, eukidot danetik apur bat egisa da, nik lehengo karrera irabazi nagoena izen zala Bergarako erlojupekua, kadete bigarren mailan, eta bueno, bai da apur bat garaipenik esanguratsuena ez, daroieten urte honetan ziklismoen, baina, bueno, adibidez aurreko urtean Aizarna Zabalen Gipuzkoako txapelketan urten jaten super gaizki. Eta ordundik geratu jat apur bat, aurten ez do korridu gainera, ez naukon besta denpora asko preparetako, eta gero aurreko urtean hori oso gaizki urten jaten, eta naukon hor, ez dakit, ez nintzen eroso sentiuten, eta ez nagoen gura besta erlojupeko hori itxia. Baina, bueno, ez dakit, gero egunak dauz, egisa da erlojupekoetan nahiko ondo moldatzen azela, baina, bueno, adibidez aurreko urteko hori behizen zen, un poco kontraste moduan, eta ez dakit. Bueno, bai, esan doztazu, irabazez deben Gipuzkoako erlojupeko hori ondo preparau zebela. Bai, egisa mimo handiz preparau nahuela, batez be Bergaran salako, eta, bueno, etxian izen da animetan dotzu horrek. Erlojupeko bat zela preparatzen da, behin eta berriz, ibilbide hori egiten, serieak egiten. Asko da bisualizazioa be bai, eta nik ustot mentalidadiak horra askotan ez, azkenean zoia zure buruan kontra, eta badakitzu ze denbora daukotzun, ze normalian itzen dozu aurre ikuspen batzuk, hortarako zoia zentrenetan, baina hori, junbizare bisualizauta, ni askotan hori, nakixen karrera hasieratik bukaerara zelan izango zen, eta nekixen tramo baten oin pinoiak igo, oin baja, oin jarri naz modu honetan, oin beste, asko bisualizazioa eta batez be gero mentalidade honakin urtetia. Eta egun hona eukitzea. Hori be bai, azkenean dana, hankak be bai ondo jutia. Zitok hauleke ondo preparatzea, baina egun horretan, dana dalaku batik. Bai, nik ustot hori pasa aurreko urtean ez, ez nintzen urte, ez dakit mentalidade horrekin edo lan, eta ez nagoen lortu gure nagoen hori. Espainiako txapelketa ipatu dut, nazioetako kopan begon zara, Arabako itzulixabe irabazi dozu. Prueba askotarikoak leku askotan, pentsatzen dut horrepe muten dauela, ez da? Norberan kurrikuluma edo azten joateko pozik? Bai, pozik. Horretxakoren batekin geratu beharko bazitzen, ze nazio artean ibili zara. Bai, aurreko urtean bai, temporada amaitzeko junginen Pluera, Frantzia aldera, korri duten, eta egisa daia ninguen aproba nekatuta luzia itzen dalako temporada, azkenean gure adinonekin ustaian gure zuegun beste gauza batzuk itzen ez, zueko adreiakoak borretan, jaixak, bestia, eta egisa da luzein jatela esan iraiak bian, azkenengo karrera, eta egisa esan ez nindoian horko goazkokin, ze gero esan besta karrera bat niri favorizituten sustenak, batez berrekorridu aldean gaitxik, baina gero ondo urten jaten eta pozik geratu nintzen hor lortutako emaitzaz. Euskadiko selekzioakin be, egon zinen, oindala aste gutxi, profesional mailako lasterketa baten parte hartzen Eibarren. Sorpresa izan zen zuretzat? Bai. Ez nagoen pentsetan jungo nintzenik. Besta aurten ez dauko ez nabil asko entrenetan, batez be ez daukotelako denpora asko eta ikasketak lehenetxi dotezelako.
eta ez nintzen ikusten besta preparauta olako mailako karrera baten ondo itxeko, eta gisa, amaitxu nauen, baina nahiko atzien, egisa gero aerorikoa bai eukin nauela, baina ni oso pozik geratu nintzen, batez be, ju nintzen, urte nintzen salida disfrutetan, ze olako aukerak igual, ez dakitzu noiz eukiko zuzen, orduan urte nintzen hor disfrutetan, eta listo. Igarten da, ez da? Zegina okerrespaldi bana, asteburu hortan bertan, San Martzialeko Bergara iria sarixe egon zan, gero profesionaletan domekan, igarriko da diferentzia. Batez be, kategorisa dirago kixonez. Bai, batez be zelan doian pelotoiak hartzen dauen abiadura asko be handixagoa da, estrategikamente bai ez, azkenean ekipuak itxen daue lana, jarten die hasieratik atope, eta bai, notetan da. Baina zeure burua, eroso, deseroso, lekuz kanpo, nabaritu zeben? Ez, oso gustora jo nintzen, ilusioa itxen duzu ez, ikusten duzu telebistan hor, Sheila Gutierrez bestia, eta gero soia zeurekin batera eta politxa da. Baina urrin ikusten da profesional maila? Bai, azkenean, nik inoiz ez dut euki besta profesionetara salto itxeko, nik hemen begiratzen dut gaur egun zelan abilen, eta horrekin, disfrutetan aldotenakin. Etxekuak, lagunak, badakit, besa onditxa dakotzula, egon diala zurekin momentu honetan eta esain honetan, ezinbestekoa da edo? Bai, azkenean, denpora asko pasetan dugu bakarrik entrenetan eta holan, eta gero animo horre jasotzea iesei barrera, ekipoko danak etortia animetan, beste askotan, kuadriakoak etorri izen die karrera batzuk ikustera, eta gero familixakoak beti egon die hor alduan animetan. Bereziki gauziak edo emaitzak ez dianean esplotakoak, ez da? Bai, hori bai. Taldia aipatu duzu, sarrerakoan besan dut, esan dugu, Igamo Pakatxin taldeko kidea zaitugula. Nik suertia aukineben zuek ezagutziaz San Martzialeko krono igoran aurretik, eta nik giro ona nabaritu neben. Bai, talde politxa daukogu eta gustora no. Bai, txirrindulari danak zai diferentia, bakoitza bere zeugarrixakin, baina azkenian txirrindularitza dan gogorrakin eta gainera emakumiak izatea dakon beste plus horrekin, eskertzen da olako talde bat. Bai, garrantzitsu da, azkenean taldea gero neskak denpora asko pasetan dugu etxetik kanpo, karrera asko Kopa Espainiak diela eta ez diela, azkenean asko viajetan dugu eta kanpora faten gara eta azkenean asteburu oso gomizare ekipokoa sorten talde giro ona eukitxia ezinbestekoa da. Lokatzen lan hona egiten da, ezta? Bai, nire oso gustora nahu egunten duztienakin, Eta emakumeen ziklismoa zela ikusten da, herri mailako talde bateko kidea izan da. Emakumezkoen kirolak eukidauen bilakaera eta bultzada azken urteetan hori ez da bukatuko, baina ondiokan be? Bai, ondikan bidia luzia da, bada hor lana itxeko, baina apurka-apurka badoia hor bideratzen, eta segida izela, ritmo honetan apurka-apurka faten bada, asko betuko da. Eta gero talde giroan dakotzuen giro hori turra ikustera joan zitzenekua, ez da? Bai, turra beti da beste espektakulo bat, klaro. Bai, azkenean gero lehiatze horretatik aparte be, badauz entrenamenduak, askotan igual bero itxen dabenean bagoiatzo zintxuko putzura hor bainetan, edo usakora, azkenean entrenetiaz, zaintziaz, eta hortaz aparte be, badauzela beste gauzatuk, eta hori itzen zan adibez turra ikustera jun ginen, eta oso horitzapen politxa dauket, hor talde giroan fan ginelako, azkenean profesionalak animetan, eta oso politxa izen zen. Lagunak, zai? Bai, azkenean kiroletik hori geratu bihatzu, lagunak eta esperientzia politxak. Ikasketak lehetxi dituzula aipatu dozu elkarrizketan zihar, horrek esan gura dau, ziklismoak zure kasuan epemuga bat takola edo urtetik urtera? Bai, niz jauzetan pentsetia mendik urteta ez dakize pasauko da, ez dakit nun egongo nazen, hasi behintzet disfrutetan duten einian eta eukitzen bot hori denpora gauzak ondo itxeko, lagunekin egoteko, ziklismoan ondo ibiltzeko eta gero bai lanian eta unibertsitatean ondo ibiltzeko, ni horrekin konformeta honaz. Eta ikustu tenean ez dutela disfrutetan hartuko erabakiren bat, baina momentuz. Ziklismoak beste kiroldanetan danen moduan dakoen gauza txartako bat dira lesinua, kasunetan erorikoak zuen kasuan, ez? Olakoren bat? Ez dut euki. Zorionez dut euki, euki dut erorikoren bat edo besteren bat, baina ez dut aportu ez ebez. Así que, momentuz ez, eta espero ez eukitxea.
gozatzen jarretzen duzun heinean behintzat, bizikleta gainean ikusiko zaitugu orduan. Hori da. Segi gozatzen eta guengo gara adi, eskerrik asko, Itxaso. Eskerrik asko, zeuei.